Ara. Txak. Ara. Arro, pinga. Bueno, a ver, txapeldun. Apa, lagoli, txapeldun baita. Apa, eiz. Ondo, alea? Ongi, ongi. Bueno, ez gara, torri, kamarero, kamarero nahitea. Oin arte, Xabier dotore ibili da. Zue, entrevista egiten. Baina guk aurrekon gure ikuslei eskatu benien, bai Abelei eta bai Andoniri egiteko galderak guri bialtzeko. Galdera diferentiak. Galdera diferentiak, pixka. Akabo. Galdera diferentiak. Nik egingo nizkien klasiko hau ez bestelako batzuk. Hori da. Hori bezala, zintzo asko erantzun duzu denak, eta zuek botatako galderak, galdera horitako batzuk aukeratu, eta hemen txesartu ditugu. Hemen aurkituko dituzuen galderak, Abel eta Andoni, ez dira izango, ohiko galderak. Horri izango, buelta pixkateko galdera hauek. Bestelakoak izango dira. Eta honek, nola funtzionatzen? Ikustu ez eba, hau, Championseko zozketan niko egon dela. Eta ordu niko duna da. Hau, hemen txekarri, ensaladera, zuek pelota eta aukeratu, gui eman dugu. Guri bota, txe, arte gari gara zena. Zule egin dugu galdera, irakorreko izkizeo. Ez da, bola bero egitea, hosti, bai, badao. Luis Figo ez, ez da esateko Manchester United, ez da. Horren, hartu bat Andoni eta guri bota, karartzaia dibidez, hoxe, venga. Zien kolor hau. Bota, jak. Hauxe. Aber, ba. Bueno. Hemen nengo galdera. Lehenengo galdera. Aber, hau zeinen bialdu igun. Olegariok. Olegariok. Jolin. Zergati flotatzen dute barkuek. Andoni, igartuek, bola. Hori, pilotari intza, biali aldute? Olegariok. Jendek etxen galderak dazka. Zergatik galdera. Bitxia, bai, hauxe. Olegario... Barku, gazo zeuko da, txapan barrunen... Bani, kanpoti txapi guzti bakarrik da, barruna... Uekon bat oso zeuko da. Hoi, zago, igual, zeu zer baino, igual, ezer ez dakala, ez egiri, ez dakala, aizzi, hartu eixe. Venga, Abel! Abel, venga! Olegario, hau, hau pilotariak dira. Hoi, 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 hoi. A ver, va. Venga. Venga. Bueno, beste bat. A ver, va. Lengo hau. Bueno. Mikel Iraolak urnietatik bidali digu. A ver, BJ, Parrandan, ateatzean, nesketan ibiltzeko zuen teknika sekretua zein da. Nio. Hemen, urnieta erronek nahi du. Ikasi nahi duzu, eze. BJ, pasa. Paso, a ver. Ni uste teknika sekretuik ez daula, ez? Hausarta izan eta aurrea joan, eta a ver ze... Zerateatzen, nire nahi teknika gaitzizkit oso ongi eman, nebizin zehar. Ez, ez. Azpi jokua baino orduan aurrea, txak. Ba, nik uste baiet. Tandonek? Aurrea. Nik kameru bitra bat eskatut, eta... Bator, batorri, eta ez bator, ba... Zonada guare konbiatu, eta... Hoxe, ba. Dai, horrego pelota. Alperro itako aizi orduan, Andoni. Ijun beharren, behatzen da. Barriola ondo katiatuta dago. Bai, bai, bai. Ondo katiatuta dago, baina nik uste nuen Abel ja atarra bihar neskak pixka bat, zuzendu izango zuela, ordutegietan eta, baina oraindik ere lehenko izaten, segitzen duzu, Abel? Bai, gaur deskuidatu nahi pixka gaur. Doido iritsi da. Egia da, programa honetan elkarrizketak izaten denen, hemen batzutan jendea urbiltzala, baina gaur, gure doierreko neska, motzak, goiti polizetik, goiti polizetik, baina emakume gehiago da bilinguru honetan, Ia galartza! Hori, hori, galartza eta biok egunero, joten gara hemen, baina ez... Iñaki, mutiloatik, Abeli, pilotan fin ibili da eta hiru txapel nagusiak lortu ditu. Eta etxean txipiroiak norbaitek egitea lortu aldu? Bai, lortu dut, txipiroa... Zer da, asunto hori honek baki, zeo zer? Atarra biako neskak. Ara! Txipiroiak, baina, bai, bai. Txipiroiak, ze bere tintan o pela iberara? Bere tintan, bere tintan, hori nire... Plato preferido. Bai, asko guztatzen zai, bai. Iñaki bat ziren zerbait, Bai, Iñaki mutilotik, anorro frontoia txikia, hau ezue mutilo, Kosta zaita aurkitzea, txipirunak ingoztazkien neska. Venga, Abel, bota beste bat. Ika, Andoni, Andoni. Venga, nik ba. Abel, venga. Venga, vuelta. A ver, zuri, venga. Honi, venga. Segi, errexo egin txetuta. Bai. Jo. Plastiko egin mermen. Plastiko. Ja. Bai, kinder sorpresa asko jantak. Bueno. A ber, hau, kuriosua. Bale, hartzaian hauk eta pilota partidak irratitik entzuten dizkiat. Esplikatuko aldia zue ze kristo gertatzen dan atzetik gozatu du Barriolak esaten dezuenean. Hau, segundok bieli du, menditik, karo. Pelota irratitik entzun da, hoi, gertatzen bai da. Atzetik gozatu du Barriolak eta earki sartu dio eskua markinarrak eta... Buelta eman nahi izan ezkeo nahiko hitz eta nahiko esaldi bat dago, bai. Bueno, beste kontu bate bauk hau, Xabierrek
Xabierrek, gure Xabierrek, asteleneko programan beste galdera bat luzatuzun, bi finalistetako batek, bi Alpro jautako batek, esan zigun guri, igandeen partida ondoren parranda inbertzula, eta elkarrizketa astelenen inbearren gaur asteazkena itxeko. Orduan, zein izan zan hori? Barriola edo Aretxabaleta? Erantzunek parrandero fama handiagoa eman diote bati beste dio. Baina asmatu ote duzu, eh? 29 esan duzu elkarrizketa atzeratzeko eskatu zuena Abel izan zen. Eta 29 Abel esan du. Eta 54 izan zeate elkarrizketa asteazkenera pasatzeko Aretxabaletak eskatu zuela erantzun duzuenak. Baina finalean bezala bakizu izaten duen usteak erdia ustel. Aber izan zen, parranda lase egiteko elkarrizketa. Beraz, hau egia da. Hau egia da. Hain justu ere, ostiralean, bapatean, konturatzerako, ara, dei galdu bat, mugikorrean eta Abelena, eta zer esan behar digu gorein. Astelenean etortzerik ez daukala, eta deitu, eta ze Abeleta, jo, parranda gustora egiteko gogoz, eta astelenean artean ere igual rekuperatu gabe, eta atzeratzerik ez hoteleko, eta itxe egin genuen, eta bale, asteazkenera atzeartuko genuela. Eta orduan zer egin genuen Andoniri esan, Abelek zer esan zigun batera esan gabe, Andoni ies aize baldintza eokietan etorreko astelenean, eta asteazkenera gutziko diau, eta Andonik eskerrik asko! Baina eskaera intzuena Abel izan zen, Abel izan zen. Oindik eberko egetan. Eskerrik asko. Ibuprofenoa, ara. Erdia, pasa, Andoniri, eh? Plaz eta Galartza, eskerrik asko.